Bueno, bi gauza esango nituzke, ez bata, nik uste dut kuesta horrek badula helburu garbi bat. Eta helburua da PNV-ri esatea Feijóori botoa eman behar diola. Zentia bestela oso gaizki joango zaio. Uste dut hori dela helburua. Orduan, sinesgarritasuna nire ustez oso, oso limitatua du. Horrek ez du esan nahi Euskal Herria Bildu ez dagoela dispozizioan irabazteko hauteskunde horiek. Horrela da, guk aspaldi esan genuen badagoela herri honetan tendentzia sozial bat, estrukturala dena, aldaketaren aldekoa, eta ikusiko du hori sustantziatzen den datozen hauteskundetan, ero ez. Berriro diot, ez gaude obsesionatuak, sirimiria gara, eta bar. Eta nire kandidatura iburuz, pues ez dute zer berri esango. Esango detena da, gauza bat, nire ustez oso, oso garrantzitsua dena. Eta da, beste egunean, investidura plenoan egon nintzen. Hiru provintzietako parlamentu horretan. Bueno, adi jarraitu nituen eztabaida guztiak. Nire ustez herri honetan, ero herri honen zati honetan, eztabaida ez da zin jungo den lehendakari gai ero ez. Eztabaida da, ikusi genula gobernu bat, kamara lentan, txuribeltzean, aliantza politiko agortu batekin, ezintasunez bizitzen duena hiru probintzia hauetan dauden arazoak, eta ikusi nun beste aldean, ba, freskotasuna, alternatiba izateko gaitasuna, eta herriarekin hobeki konektatzen duen alternatiba bat Euskal Herria Bilduk ordezkatua. Eta niretzat hori da eztabaida, benetan, niretzat hori da eztabaida. Zer gertatzen da zaintzarekin, zer gertatzen da hezkuntzarekin, zer gertatzen da osakidetzarekin, zer gertatzen da modelo eredu polizialarekin, hori da eztabaida. Gero nork izango den horren buru, niretzat hirugarren mailako eztabaida bada, benetan esaten dizuet.